ikasi ditzagun ipuiak. Andoni izeneko mutiko bat baserrian bizi zen bere amarekin bakarrik. Ez zeukaten behi bat besterik. Oso behartsuak ziren. Behin amak esan zion Andoniri. Gastatu zaizkigu diru guztiak. Eta badakizu dirurik gabe ezin dela erosi. Ez janaririk, ez jantzirik eta ez ezer. Zerbait egin beharrean gaude. Zergatik ez dugu gure behi pintxoa saltzen, ama? Galdetu zion semeak amari. Bai, Andoni, neuk ere horixe pentsatu dut. Saltzazu ba, behia eta ea ekartzen duzun diru pixka bat etxera. Andoni bere behi pintxoa sokatik zuela irten zen etxetik, eta bidean gizon batekin topo egin zuen. Eta harixe saldu zion behia. Baina gizonak ez zion dirurik eman, eskukada bat babarrun baizik. Andoni etxera joan zenean, eta amari nolako tratua egin zuen kontatu zionean, oso haserre jarri zen hau, eta gogor egin zion herrieta. Tontolapikoa alakoa! Babarruna lezikin hauen truke saldu alduzu behia? Enuen uste hain seme inozoa neukanik. Ez diru eta ez behi geratu gara orain. Eta amorru biziz, amak leiotik behera bota zituen semeak ekarritako babarrunaleak. Baina babarrunaleaiek magikoak ziren. Erne eta zeruraino hasi ziren gauean. Eta hurrengo goizean, Andoni babarrun landare erraldo jaietan gora igo zen. Eta ordu asko iragan ondoren, gaztelu bat aurkitu zuen odeien gainean. Gazteluko atean emakume bat zegoen, eta esan zion Andonik. Ez zaitut ezagutzen, baina mesede bat eskatu behar dizut. Gozeturik nago eta emadazu zerbait jateko. Bai, mutiko, emango ez dizut, pa? Zatoz nirekin barrura. Emakume ura oso ona zen. Sukaldera eraman eta platerkada handi bat babarrun eman zion jateko Andoniri. Jaten ari zen bitartean esan zion emakumeak. Aizu, hau erraldoi handiaren etxea da. Eta hark hemen ikusten bazaitu, preso hartuko zaitu. Jaten duzunean, hemendik alde egitea duzu honena. Baina beranduegi zen handik alde egiteko. Orduan entzun ziren erraldoi handiaren pauso hotsak. Sukaldera zetorren. Emakumeak orduan azkar eta presaka labean ezkutatu zuen Andoni, erraldoi handiak ez ikusteko. Erraldoi handia mailan eseri zen eta 10 platerkada babarrun jantzituen. Gero, urrezko txamponez betetako poltsa bat hartu eta haiek kontatzen hasi zen. Baina dirua kontatzen ari zela loak hartu zuen. Andoni labe zirristotik begira zegoen, eta erraldoi handia lo zegoela ikusi zuen. Orduan, labetik irten urrezko txamponez betetako poltsa hartu eta iesi abiatu zen Andoni. Baina korrika eta presaka zijoala muturrez aurrera erori zen. Diru hotsa entzutean erraldoi handia esnatu egin zen eta Andoniri atzetik jarraitu zion. Baina laster jaitsi zen Andoni babarrun landare haietatik behera. Gora begiratu eta lurretik ikusi zuen Andonik erraldoia nola zetorren goitik behera. Orduan, korrika etxean sartu, aizkora bat hartu eta kris-kras babarrun landareak ebaki zituen. Erraldoi handia ziplo lurrera erori eta bertan lehertu zen. Andonik hartu zuen orduan diru poltsa, joan zen amarengana eta esan zion.
Ara hemen nahiko diru, ama. Aurrerantzean ez da izango goserik gure etxean. Esaten dute, handik aurrera, Andoni eta bere ama oso zoriontsu bizi izan zirela. Eta haiek zoriontsu bizi izan baziren, gu ere halaxe bizi gaitezela. Bai, behi bat dut etxean, baina ez dut dirurik. Bai, behi bat dut etxean, baina ez dut dirurik. Ez janaririk, ez jantzirik, ez argirik, ez egurrik. Zer egingo, Eia saldu beharko bai, beia saldu eta babarrunak trukean. Bai, beia saldu eta babarrunak trukean. Ni zeruraino igoko naiz, babarrunaleak aztean, odeien gainean norra, erraldoi baten altxo. If you feel down, you look above and see a world that's full of love. No beating heart can better